Las máquinas inteligentes nos proporcionarán un futuro mejor. Teknologiaren arriskuak zientzia fikziozko film honetan, Transcendence. Johnny Depp ikertzaile badugu, pentsatzeko eta sentitzeko gaiden ordenagailu bat sortu nahian. Horren ondorioz, teknologiaren aurkako estremisten helburu izango da. Baita botere nahiaren biktima ere, eta okerrena, makina bihurtuko da. Mi mente ha sido liberada. Frankenstein. Los rumores son ciertos. Berreun urte igaro eta gero bizirik jarraitzen du. Jo Frankenstein filmean izakia Aaron Eckharten itxuraz azaltzen zaigu. Heroi bat benetako monstruei aurre egiten. Ikuspuntu berezia Kevin Grevioseen komikian oinarrituta. Alere kritikak ez ditu emaitzak begionez ikusi. Ke utilidad tiene poseer un cadáver? Ninguna. Eta realitatera bueltan, inmigrazioa, komedia klabean. Etorkin bikote honek, 30 urte daramatza Parisen atezain izaten. Somos ricos! Portugalera itzultzeko aukera dutenean, auzokideek ez diete alde egiten utzi nahi. La Jaula Dorada, Ruben Alvesen opera prima, publikoaren aukera izan da, Europako zinema sarietan.